Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean Argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Aimar, zuk kroksak zera biltzen duzu, kaltzetinekin edo barik? Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Gure entzulegoari zor diogu azalpen bat. Bai, ez da? Bai. Batez ere... Bueno, batez begutako batek. Aimar delako horrek. Ez... Zakit etorrian, baina... Ez galdera egin duenak. Ah. Zer konsumidu duzu, ona etorri horretik? Kontsumitu ditut bi bidai, ona etorri horretik. Bai. Eta gero? Kontua da, pixka estresatuta nagoela, Bai. eze gertatu da, Aimar, a ber. Ne gidatzeko forma zaizula gustatu. Gidatzeko forma etzai gustatu. Zu, bakizute nola tuneletan karril bat itxita dagoenean, Bai. bide bat, X bat nola jartzen duen, beste aldera joan zaitezen. Ba, Aimarrek jarraituk itxita zegoen bide hortan, gutxinez hiru isa pasarte. Hiru isa pasarte. Bai. Eta ja, obrak zeudenean parez pare... Ja, esan du, agian nahikoa da. Geneuzkanean 10 metrotara esan du, bueno, nahikoa da. Hau da, beste bidera joateko azken aukera, eta joan da eskerreko bidera. Bai. Oso esageuta, baina oso esageuta. Bai. A ber, nin blazen noian. Zenbat isa pasa dituzu? Asko, baina... Orduan ez da bain esagerauta. Baina isa da abisatzeko gero obra datozela, baina oraindik... Bueno, vale, ya está. Ya ikusi dugu zein den... Ze perfil nahi zen? Bai, ya está. Ze perfil nahi? Da abisatzeko. Claro. Kontuz istripoa, bueno, etorrikoa istripoa. Meramente orientatiboa. Hori da. A ber, pista bat ematen dizu, eta pista da, zuk hemen jarraitzen baduzu eternoki, badakitzu zagotzu. Bakizu hori gidabaimena ateratzen duen ari izaten baizu, seinaleak dira pistak, eitezu oso ondo, irikiatea, eta itzuli... Bai, ezka aspaldi eta nuen, oinala 20 urtetan nuen gidabaimena, etxotik. Orduan, klaro. 2 urte... Nila badaki konduzitzen, baina beste gauza da zirkulatzen jakitea, diferentea. Bai, claro, bai, ez doaz batera, ez du zertan. Eta zela ez dakidean zirkulatzen, izarrei ez da gustatzen zirkulatzen ez dakin jantiak. Izarrei sufrimendua nere egiten dute. Bai. Sinisten diote, uneko Ja. saitunak zerbaitegatik izan diela. Ez dela bere... Jode, baina, gotzu oso mentalitate kolonialista, ez? Joan Guatemalara. O Juan... Zesan nahi duzu horrekin. Montenegrora. Bea, esalde horrekin bakarrik, agian pentsamendu kolonialistazuk daukazu. Mierda, baenoen gure eukitio, hostia. Ze askoz okerrago gidatzen dutelako? Bai. Askoz pairo beto zan da, askoz zuago. Bai, bueno, nizagiketan naiz, bai, bueno, bale, venga. Bai, egia da, herrialde askotan seinaleak dira, pues seinaleak, ez? Emate izkizute seinaleak, eta gero ja, interpretagarria dira. Ba. Ja, oso agian, oso gizona da hori. Ja. Zer, seinaleak interpretatzea modu konkretu batean? Bai, bueno, errealitatea etorri arte, ondo goaz. Bai, hori da. Hasta ahora todo bien. Hasta ahora todo bien. Lain bat egite zukotxean, ez? Ez da gizardan hori. Filma horren sarrera. Bale. Lain da filma? Gorrotoa. Bale, ez da gir. Ez que justo oide errazek bere diskoaren hasiera hori da, hortik hartu da filma hortatik. Ni filma ez dut ikusi baina. Bueno, ondo zi joan, ez? Eta ondo joan da. Baina, gero segertatu da zarautza etorri ganean, zerren beharra ikusi duzu? Pixka, patxada sartzeko arratsaldea. Bai. Eta zurito bana eran dugu pixka lazaitzeko. Horrela zanda maten du aitona man batzuz, ez dela. Eta zer gertatu da, torre ere zegoela tabernan bertan. Jakin gabe, Bai. antzegoela, tanto patu duzue. Eta zer batzen zaitue. Eroskik, agian. Lasai egon beharrak. Eroskik, bai. Eroskik, Mondragon kooperatiba. Zoazten lekura, zoaztela, oinati. Beti bango da hor. Bueno, orduan ja lasai ez, orduan. Ni pixka trauma daukat, honekin zen, nire bikote egida ere oso impulsiboa da karteran.
Orduan, ja nago hipersensibilizatuta alako gauzak. Gaiarekin. Ja, karreteran, eta ez da bilenean karreteran be bai. Dagoenean karrituarekin adibidez, ez? Bai. Osa, balin matorra adibidez, motor bat gure gana, gu bidean gaude, ez da? Eta bera dago mearen karruarekin. Dator motor bat, nondik, errepidetik eta zu? Bai, oinezkoen bide batetik, gala. Motor bat oinezko bide horretik, hor... Nondik eramaten zu umea, zuek? Zuen abertxalet kanpoko errepidea. Bueno, imaginatu, datorrela motor bat gure gana. Bai. Zuek zein gozen nukete. Zin dago ker. Errepide erdian, zaude? Ez, errepide rural baten, oso errepide baten. Pista, mendibide baten. Zementuzko bidea. Auzoetako. Eta motorra da, zuen gana, eta zu dakazute jaio berria, munduratu berria den zerbait. Zuek zer egin gozen nukete. Bazer batera joan, motorra pasada din, ez? Edo B, erdian jarri, motorra... Jabetu dadin zinena den hau. Hori da. Edo B, zer egin gozen nukete. Umetxoarekin. Claro, umearen aldagaia. Nere ume izan da edo zurea? Zurea. Nerea? Emaitza ezberdina da, ez da? Reakzio naturala bitzateke baztertzea, baina, eta zu zer rintzen, non tinko utxi? Ni karrituarekin nire joan banintz, alde batea joango nintzateken, baina nire bikotekideak zeraman karritua. Eta kieto? Erdian... Barrikadia. Kieto ez, erdian jarri. Erdira joan zan. Erdira joan. Ez joan erditik, baizik eta erdira joan zan. Erdira joan zan, barrikadia eitea, bere... Olertzen dut logika, Logika da... Bera datorra abiadura altuegian gehiagizkoan, que se joda. Hori da. Orduan gurditxo arrezia egiten diozu. Hori. Kontua da, ez badu frenatzen, que se joda hori gertatuko zaiola zure umetxoari. Hori da. Eta hospitalean zaudela esan oso, baina nik nekan arrazoia. Lasai. Bai, olertzen da, bai, hori beste mundua da. Hor... Zer zoan rurala? Hor beste bidezkarietan ez dira berdinak, ez? Arau berak ez dira errepikatzen, ez dira indarrean. Zuzara hemen baserriko ordezkaritza bakarra, dakauna. Bai? Bueno, a ver... Kevin hanka bat, jabetza bat. Bai, jabetza bat, baina ez da beste zer. Piso baten bizi naiz. Bi balkoidako, baina piso bat da. Bueno, claro. A ver. Ez da gitzuen un bizi naizen? Bizi naiz oinatin. Neso informazio hori man? Nea itonamon pisoa zena. Bai. Nea amak erosi zuen. Ez dugu estrenatu. Claro. Ez dugu estrenatu. Bueno, etxotik obretan egon naiz, orain arte, ez du bukatu, baina, ia bukatuta. Vale. Bueno, nila bizitzan baserri zaiak ere egin ditut, eta igual ez da nerea baserri. Eta zergatik depilatu duzu gorputzaren zati bat bakarrik? Horren begira zauzkadala? Ez ez da egit. Uda da eta ez da egit. Uda da gu gara. Bai. Ez da gero, pixka budista itxura gehiago dukitzeko. Egia da. Esango diogu Sergio hori zerbait. Sergio? Zer gertatu zaizun buruan? Oskarri. Oskar, ostia, ni Oskarrekin astutan nago, astutan nago. Oskar ne laguna zela. Eta gure dorletari, entzulegoa badakizin dan dorleta? Gure Indurain, Australiarra. Bakit. Motorreamia eta gauzoiek. Dorleta bizikleta, claro. Dorletako ama ez da justo bizikleteroen zaindaria? Bai, ba. Bai? Hori berak intzigun txistea, bai. Bai. Baitu, bizikleta. Oso ondo gaztiak. Aurrekoan lehenbizikoz zikilista batzuekin kokoteraino errepidan nindoala, zure... Holetorren ez ni? Herrira, hostia, Zumaira, txusmarragatik Zumaira, mika, guen dio. Nahiko errepide astuna, ziklista batzuekin, harri-garrian igan, baino. Iritsi da, unea, horiko komunikatu nahi nizuen. Aldatu egin zara? Bai, aldatu egin ez. Uau! Zertan gehiago? Volantea daramanaren ikuspegia. Entzen nahi zaidu, bai. Bizikleteroak ere badira hori errepide erdian jartzekoak eta bizitzak erdigunean jartze hori. Hori da estrategia, bizitzak erdigunean.
Bizita erdigunean. Zaintza erdigunean. Hartzen dute. Eta horaxe, bueno, sin más. Bizita erdigunean eta kiroa dantzan. Beste guztia. Bai, hostia, nervioso jarri nintzen. Hori autoeskolan ez dizute erakusten, ez da? Ziklismoarekiko gorrotoa? Nola kudeatu behar dituzun zure emozioak, bizikletero bat aurrean dokasunean. Kudeaketa emozionala, hori argian egiten dute, ez? Hori da. Argian noizen behin egiten duzu. Tailerrak. Tailerrak etola. Batzuk bizikleta juten gara, beste batzuk kotxian, eta elkarren arteko zeak. Bakoitza bere roletik, argumentazioak bai gainean jarri eta... Argumentazioak, bai, oso emozionala. Bai. Ni gero kirola zitzen nahi dut pizkat, Ja, ni baduzkat batzuk, kirola kilotutakoak. Bai. Baina justo ziklismoa ez. Zuen inguruko informazioak ari du nik gaur. Bale, zerekin hasiko gara, a ber, zer daukazu? Gure ingurukoa? Bai, aak esan da. Nahi zuena. Bale, irakurriko duzurea? Bera irakurriko duzurea? Ogizarrera. Hostia, joder, oen arrabat. Zer da zaridan, claro. Hau sorta badela, aztuta geneka. Eta zer bat, lehenbiziko kapituloa noa indik. Irakurriko zuet. Zena irakurri behar duzu. Ez da oso luzea. Asi o Izar, aukeratu. Bueno, ez dago terabidarik, ez? Asier López. Hori zeinen arabera? CIA, CAA. Ez, AA, ezin da esan bakarrik, Gaur daude hildoak. Txintxoa, gaiztoa... Jan ez gogoratzen, baina nik bakarrik... Ez, hor sartzen Googleen sartu eta hor galdetu. Googleen. Jemeni. Jimeni, bale. Asier López. Barakaldo, 1989. Ez, 1989. Ondo. Argi Euskal Aldizkariko kazetari ezaguna da. Bereziki ospetsua da Espainiako komunikazioaren esparruan. Ostion. Espainiako komunikazioaren esparruan bereziki ezaguna za? Komunikazioaren esparruan. Murcia da jende guztiari Espainia etortzaio. Mozal legea, herritaren segurtasun babesteko lege organikoa, delakoaren pean izuna jaso duen lehen kazetari izan baita bere lanbidean. Lehen hori izango da Espainian, ala izan zen, eta orduan horregatik sartu hau gorrotu duan marka hortan. Ja. Ziklistekin batera. Ez que Espainian, lehen hori Espainian eta mundu osoan, ez? Mozal legea bakarrik Espainiako izango da. Bai. Bueno, hola eta unibersoan. Unibersoan lehenengoa, izuna jaso duzuna. Egia da, eze horrean idea. Ibilbidea eta kazetaritza, komunikabidea, argi aldizkariko plantillako eta redakzio taldeko kidea 2009ko iraiaz geroztik, argitalpenak, gai sozialei, herri mugimenduei eta politikari buruz idatzi ohi du, eta gizarte kutsuko beste edabide batzuekin aktiboki kolaboratzen du. Joder. Gizarte kutsua, Bai, gizarte kutsuako gauzak. Gizakoia. Bai, ez dakit. Gizakoia noiz. Ala nola, el salto egunkariarekin. Hori sekretupean zeukan, ez? Ez, hori segurazki ikusi du baten bat ola jatzita arderaz, eta... Egia, 2022an txalapartak argitatutako gure heroiak elkarnoen eta Euskal Herriko kolonisten historia liburua argitatu zuen. Hor patina du Geminik, Bai? Hombre, argiako izan da txalapartan ezakinik ateatzeko moduan nagoen. Argia. Eta txalaparta jartzen dau? Meze gratuitida da hori. Lotu du gizarte mugimenduak errikintza eta Espainia eta txalaparta. Eta zaio. Euskal Herriko historia koloniala eta bere figura modu kritikoan jorratzen dituen lana. Haren izena garrantzia hartu zuen estatuan eta nazioartean 2016an jasan zuen zigor administratibo baten ondorioz. Vale. Arrazoia, isa sare sozialeko bere kontu pertsonalean, orduan Twitter, argazki bat argiteratu zuen, non protesta batean ekintzaile bat atxilotzeko polizia operazio bat ikusi zen. Gutxo bera. Eta orduan isuna joan zen? Jarri ziguten, bai. Eta ezin zen hori egin? Haien ustez ez, gure ustez bai. Madero batzuen arpaia agertzegatik. Eta hor, ja movida. Eta zenbat eusko? 700 eurora zen heltzen. Bueno, ez da inbeste ez? Claro. Agintariek uste izan zuten irudi horiek akusazioa. Agintariek uste izan zuten irudi horiek non agente baten aurpegi ikusten zen zabaltzeak poliziak idegoen eta haien familien segurtasuna arriskuan jartzen zuela. Hori da, nik jartzen dituen jopuntuan. Noren jopuntuan? Hori da. Ez, porque ya etakoak ja oporrak hartuta zeuden. Baina, jopuntuan. Hori nola konpontzen zen? Bere familia eta guztia jopuntuan jarri eta gero, 700 euro ordenduta, listo. Jartze duzu. Beraz, Madero baten familia oso bat, 700 pagotan.
Bere ongizate personala. Bai, merke daude, ez, Maderoak? Maderoak Euskal Herriko bentzan merke daude. Hemen jartzen du, hasiera batean 600 euroko izuna. 600 euroko izuna. Bai, 600 eta ez dakizen bat. Bestarekin, da hori. Vale, eragina, auzo kolektibuen, giza eskubideen nazioarteko erakundeen eta alderdi politikoen kritika handiak eragin zituen kasuak eta zigorrak informazio askatasunei zuzenean erasotzen ziola eta kazetaritzeko profesionalen autozentsura sustatzen zuela argudiatu zuten. Bai, ondo. Eta bukatzeko, interesatzen zaizu zure literatura lanen bati buruzko xehetasun gehiago jakitea? Zuri buruzko? Ja, zuri galdetzen izu? Interesatzen zaizu zure literatura lanen bati buruzko zure literatura lanen buruzko. Hau beti zaitzen dira personalizatzen dana. Pentsatuko duzu zaela, xi. Claro, hori da, zein galdetzen du. Ja. Zakuraren egoa. Bai, hori da. Ja, hori, bai, hola, zure. Nien ez hasi. Ez handik ez. Bueno, hoxe, jazta. Ondo, abituz bizitza tristea. Ja, hori da izazu? Ni? Ja, zer gehituko zenioke horri? Horri guztiari? Bai, laburdura, simple horri. Joderi. Gauza bat. Gauza bat, aita txorne batua. Hori, bai. Tarteka marteka zaplasteko ederra merezi dut. Hori da. Hori torne horre gehituko zion. Uste gona. Ikusten zaituta eta txismotik gertetzen, Bai. Beste... Argitasun bat. Mozal legitik eta nintzen. Hortik irten bazinen. Hortik nik usteetako nezela. Nola, ez dakit. Baina tera-terako naiz. Beste dizdira bat daukazu. Bai. Ni ondioen ez hartu eta zu... Ni sartzen, bai. Bazin, zaude. Zer da hori? Bazi da hor ondarru zonan lokatza. Bazin, bai. Eta irulegin aurkitu duten movida bat, bai, eta hola gauza bat, aztarna bat, eta bagitu ze jartzen duen? Bazi. Bai? Bai, Italiako da, Italiade garetako zerbait, eta bazi jartzen du. Hala, irulegin aurkitu dute zer, eta erromatarrak edo eramandako zeu ze? Bai, hori da. Zer lotura triple egin dezu? Bai, bueno, zaiaten... Bazi. Hola. Claro. Bai. Ez zan agertu baita amar idatzita? Bai, horren arira, notizia horren arira jartzen du. Bai, hori irulegin da, bai. Bai, ez? Bai. Irulegin... Bai, gauz asko. Idatzi zuten, espertuta zeuden, Bai, esango dizuet, orduko hizkuntzan, zatik ez dakiz hizkuntzan, baina, orduko hizkuntzan zenbakiak, asmatu ze zenbakien, bale? Orgeirur. Orgeirur? Orgeirur. Ogeita iru. A ver. Bai, seguro, Eta nola dakite? Gozian, batetik ogeirurrea. Ogeirur makiltxo, zeuden? Orgeiabar? Porque ogeirur balma dago... Ogeita mar. Ogeita birren ondoren... Ogeira birra, hartu Zera, zugartu ituzuna. Vale, sorse. Sorse? Sortzi. Zu hona zan linguistikoki, ez? Bai, Vale, jazta, hori. Eta ze, sorse ogertar lur... Horrek dira zenbakiak, gara hortako zenbakiak. Eta basi edo beste hori? Basi? Ez, Basilla Italiako movida. Italiatik garrita hor aurkitu dute, Basi. Baina Basi eta numero horiek denak batea, non baiten? Ez, numeroak ez dakit aurkitu duten, Baina... Zertako aipatu dituzu. Abar aurkitu dutelako dala numero bat, eta nik esan dut hizkuntza horretan beste zenbaki batzuk esan ditut. Beste nun baiten aurkitu dut, ez dakit, nik ez dakit zela dakiten, baina dakite. Hori? Eta non topatu dituzte bezen zenbaki horiek? Ez dakit. Ez, baina hori ze da, iberiarra da, ze hizkuntza? Basko, eusko, ze... Baldakite beraiek ba. Proto-euskera, Proto-euskera. Bai. Ez dakit. Proto. Proto. Vale. Hori, irati pelikula nolako zerbait hitz egiten dute, ez? Bueno, bai, saiatzen dira, ez? Bai. Ego ez. Bueno, gara hartan, ez? Mendebaldeko euskera, ez, bueno, iratikoan, ez? Mendebalde hoeki? Ez que Mendebalden da bestean, nola da? Horren aurretik gintzuna. Handia. Bai. Marazki bizuna? Ez, Hostia. Bueno, jendea badaki. Bengo jendea sokultoa da. Euskarazko zinema ikusten du pilo bat. Y, por cierto, euskarazko Aro Berria dago primeranen, Aro Berria pelikula. Erregistratu, berda. Zu agertzen zaren hori? Primeran eta gauza horiek. Bai, ni agertzen naizen hori, jazta. Ez dago mendagara ikustea. Zeba? Dago itzulita. Nola? Zer? Euskara batura.
ematen du Son Goku. Nola, Doraemon. norbaitek ahotsak ETB itzuli egin du, bai, flipas. Eta zure pertsona, osea, beste pertsona egiten du zure partez? Bai, nik ez dut ikusi, eta ez dut entzun. Benetan. Posible. Bai. Bai, eta, bai. Hostia, pues jarri bar dugu hori Aimar bat egiten. Ja, ni egiten, baina ez ni. Bai, zera. Bai, nik ez dut ikusi, Hori da egiten jaspaldi. Ja te digo. Ez? Baina, claro, ez da euskera batuan, eta gero, gazteleaz ere bada. Azpitituluak, txo. Ja, ez da, bai, egiten du itzuli, eta gaina bertsio bakarra da, oraingoz da. Baina, zure abotsa da txima, zena? Ez? Bai, ez da, Hostia, bai. Bera etxez? bai. Tximas, pelos. Telos? Ni agarri trailerra ikusi bat, eta, horrible. Buah. Eta hori lantaldearen oniritzia zuken horrek? Osea, onartu du zuzendariak eta hori? Zuzendariak horrek ez dagoa inungo. Bai, letxeak nola, bueno. Zuzendariaren lana zuzentzea da. Bai, nola aukiko, baina, hostia. A ber, gauza esango dizut. Enpresa baten jabea, baina enpresa baten jabea ez da bertako zuzendaria. Bueno, zuzendari, eta enpresaren jabeak hori onartu du? Enpresaren jabea da produktorea. Edo produktorea, distribuidorea, ez dakit. Hor dago. Kostetxea, ez? Bai, hori da. Hor dago boterea. Eta horiek esan dut, Zuzendariak ez dauka... Ezer, bakarrik egin dut. Vale, bueno, pues ya está. Hombre, zuzendariak aldin bada produktorea, bai, hasta, ordon bai, baina. Pues bai ikusi nahi duela, Bai, nik ere bai. Lehen, bueno, ematen bazen idan pintxo baten, oan dizen hola. Baina orduan registratu egin beharko za. Hori paso. Hori da, ja, ETB 1000 zatitan berizi denetik, gu denon bizitza izorratzeko. Insoportablea da. Ba, ja, ez den nahi. Ja. Hori zela, zehaztu, mesedez? Primera, Gakusi, orain, guau, entzun. Vale. Ez dakit ez da beraiek, non nigo berdituzten gauzak. Kasualidadez pasaitza azten zaizu edo, reparate. Hostia, ez dakit zer... Hori tornez dizaio sekula gertatuko, zeda txukun-txukuna, dena teknologiko kide. Pues gertatu zai, bai, harrigarria bai da. Por cierto, ze gertatu zitzaizun orain dela bi aste, hemen? Hori horren ingoan... Ja, bueno, eman azalpenak gure jendeari. Gaizki akompainatu etorri nintzela. Kabizar etorri zen. A ber, azaldu, Oskar, mesedez. Vale, Oskar, orain dela bi aste etorri ginen berandu grabatzera, betiko guztiok bat izan ezik. Bat hori zein da? Orain ez dula egin duena. Eta orduan, claro, tor jarri zen hemen, jefe, ez? Alzuen egin zuen. Así que mandako txuletak, pauso jarraitu. Eta alperrik. Baina alperrik. Ordu bete eta gero, ez? Bai. Onzineten iruburu. Ordu bete... Iruburu eta amaika esku, porque azitzia bi hauek botoi guztiak ikutzen. Ez dakit, burreko atorri zanak nola aurkitu zuen maia. Ez que igual hori da igual kausa. Zer? Larregi ikutu genuela. Larregi. Ella, hasi ginen ikutzen etxipenea, nean murgilduta egunden, Bai, total, zara dutze etorri ginela, alperrik. Eta ez goen grabau, eta horregatik berandu urtengo da, hilebete berandu, ez? Bai, labur bilduta, ez? Ez que gero hasi ere zuzen den bilera batean, eta ez genuen molestatzia, eta bestela bideoiamada bat ingo genuken. Beste batzuk molestatu genuen, baina alperrik oiek. Bi aldiz atean nintzen bileratik, zuenetik. Bai. Ikusten dudanez oso eraginkorra izan zen. Ni olgetan benetako teknikoari deitu nion, eta... Bai, teknikoari atzo pelotetan ikusi nun, kasi. Bai. Non? Etorri zan herria pixa itera. Apa miel, oso ondo. Bai? Bai. A ber, hori zela? Bueno, pues, lehorreko jendeak oitura daka, kostaldea etortzea pixa itea. Eta... Rarua, bea errekata mainaitzeko da, baina, bueno, noizen behin zauluz pentsa batzuk gel. Oske, zuke ondartzan ikusiko duzu zure herriko jendea erdi biluzik? Bai. Nik oinatin ez dut ikusten nire herriko jendea erdi biluzik. Ja. Fanusako. Bai, hori asko aldatzen du. Herriko jendearen zati bat. Zatiaren gehiengoan ikuste ez dela juten. Batzuk lotxagatik, gorputzarekiko lotxagatik eta presio sozialagatik. Hori gutxi izaten da, hola, baina gizan zein emakume, baina emakume gehiago. Eta orduan gero ikuste dituzuna dira, pues, edo eseskienak beste remediori geratzen, umeen boltan, edo ondartako militanteak, horiek ere badira. Osea, ondartza sortu zenerako haiekan zeuden ja, eguzki hartzen. Eta gazteria.
Gazteria mitiko Tetris bat egiten, jata pega eginda bata besteen gainean, oitura dakate, Zertaz aizate? ondartzako gauzak eske, zu... Zu rusa. Ondartza zer da ondartza? Eta badaude ondartzako txikiteroak. Baina, Txikiteroak. txiringiteroak. Ez que ya hor... Zu ez egon txiringito... Bai, aurrekoan lanean egon nintzen, aulestiko txiringitoan. Zuzedi hon bat bazen ukan kontatzeko, ez? Bueno, ni... Aulestiko, zeinek? Aulestiko ondartzako? Zeinek kontratatuta zen den aulestiko txiringitoan? Ba, hor pertsonatek hartu du, txiringitoa, eta ni justo ezagutzen dut, kasuale ez. Aulestiko txiringitoan. A ver, non da Aulesti? Aulesti dau, Amoroto, markinatik joaten da. Markinatik aurrean. Markinatik hor joan, eta hor jarraikitzen baduzu, leketixo muke. Markina leketio artean hor gorduntza, ez? Eta dau, erreka bat, bainatzeko leku bat oso guapoa, eta hor txiringitoa, daukate, helaua, kafia, bueno, mobidak, total, farintzen lanea, eta ez da, badu perfil bat, ez, kamarero lanetan eskaza dela. Baina personal coacher batek zergatik egiten du lan txiringito baten. Basarik, personal coach baten bizitza ematen du kanpotik oso luxuzko dela, baina oso prekarioa da. Claro. Zara gezurra da, Aholkuak ematen ibiltzea hortik prekarioa da. Ez nahizu jendearekin egon. Ez ikasteko. Bai. Jende arrunta, langile klase txiringitoa jote dana. Eta jendea nahi zuen nirekin egon, baina gero deskubritu zuen gauza da lan nirekin egote eta beste lan indarra erostea. Ja. Oso ezberdina. Igual, eskatu zidaten, hori, 18, ez da gize, hor, zerbeza bamoan, eta... Bai. 18, 98... Emezortzi? Eta, bai, hori. Bale. Eta zenintzen, emezortzi zerbeza ataten. Mama. Eta emezortzi zen zerbeza bat. Eta igolako gauzak, igual, orujo bat. Nik ez da izan orujo bat. Ez da izan. Ze baso, zenbat izotz, noaino bete. Ja, hori, beste mundu bada. Botein bat, boteina ez daku hotza, bakarrik epela, eta bueno, bale, karri epela, eta emanion ura, eta ez boteina, zerreza boteina, bale, oza, hola, denpona, bueno, eta orduan lagun hori eramaten duen txingitoa, bueno, ikusi zuen, igual, ez da loza horrentagarrean. Agian bestaldean hobeto, egon da. Gero, ni txosnetako, ni nator txosnetatik. Dala guztia oso simplea. Ja, zan hori esaten iguan. Garai batian, bai. Bai, ez da. Oinatin ondion, bai, Bai, zueneko retro izango zezterako, baina ja... Sofistikatu inda? Joder, que txupito gama osua. Baina txupito erresa da. Baina, kao... Orujo bezera. Orujoa baina erresa goi. Bai, baina enekin zezan. Orujo zarruna bada, agian, ez hori bai. Ba, ez da, ez. Ja, Grandmaster da gauzaile, bai, ez? Bai. Baina, ez dago hainbeste adibidez baso ezberdinak, o izoz kantida de kontua, o ez da. Bai, simplifikatzen da. Eta gero adibidez, txosnetako jarrera nik eukiduna barruan da, eskuan edaria, eta edaten. Bai. Ba, hemen ikasi nuen zu profesional aldin bazara zizela ebili. Nik hartzen nuen zerbeza hartu eta zerbeza egin baina oso lasai. Eta egozen zidan, hemen, hau esto hola. Osa, hau txinbeto seixoa da, osa, peñator, osa, itxura peñima mantendu. Bueno, ya está, zaitugula berriro ikusiko. Hori da. Estego txeringintuan. Lehen sofistikatuak baziran, gero igual simplifikatu inzian da, gero berriro sofistikatu dira. Egin puruak eta hola saltzen ziren, no? Puruak txosnetan. Rosliak eta hola. Rosliak txosnetan? Bai, ez? Zan leike, baina hori. Sofistikazio maila gorena hori da. Bai. Hori dut dola, txupito batzuk, inbehar dozuna, nahaztu bilikore, bai, honez abezela aldirenak moztu ordan, kontuzio hile behar duzu horre... Bai, en plan, beste arrai japoniar pozointxu hori, segundan nola moztezun, hori da. Hori da? Eta bain... Asmatu dut, Eta hori, da, txupito bat, hori. Nire betzat... Osea, parranda izorra... Izorra dizazuke, bai, ez? Eula, nire behin bezat zerbitzatu zidaten txupitu bat zegoena moztuta bezala, eta esan zidaten hau ezin da eran. Ez gaizki atera dizu. Pentsatzen dut badagoela beste moduren bat ateratzeko edo. Bueno, ez dakit. Hostia, hori galdetu behar dugu. Zein da zuen txupito favoritoa, gustokoena? Nik ez dauka... Azken hartu etena plata y plomo izan leike gorri bat ikusi nitu, bai, gazte batzuk ikusi nitu txosnatan, zumarran da esanio, nik hori nahi dut. Eta erabaki txarra. Nik hori nahi dut. Erabaki kaskarra. Dultzea bezala?
Ez dakit ditzeiten asko gustatu, bai. Azukre, Garai baten hartzen genitun, matxakauak eta hola, baina. Bai. Botaka egin baduzu eguzki itzala, ezagutzen duzu? Eguzki itzala, ez? Sauri sombra. Sauri sombra, bai, hori zertza. Elisa, hori zer da. Ez txupito ez. Claro, ya. Kopazo. Bai, ahí va. Bai, ez, gure, bai. Mategu zarruna. Bai, zarra, bai. Gure belaunaldira ja txupito formatuan iritsi da. Bai? Gehiagi, ez? Bilikoren astuta, ez, iluna targia. Bai, hori da. Nisa eta zakiz, bueno, zakit. Nik garritzari utzi dut, lagunak. Txalo bat, denok. Zer polita, hori zagatik ituzu, Arro gaudelako. A ver, zagatik. Zure prozesu sakonaz arro. Baina... Zergatik, osasungarria delako, eta hori. Eta zuzatek hartu dezu erabakia, bazuk hartu dezu erabaki horrekin bat egiten dagoela. Espertu naiz pizkat, ja, erretzen du nola batzutan... Zentzugarik. Bai, zentzugarik, segurazki hasieratik. Baina, ja, txaporea eta guzti batzutan ja esatezu, ja, ez batizu, ez da horrek betetzen, zehar izala. Eta ba, probatuko eta ber. Erraz. Erraz? Erraz utzi duzu? Erraz, handik esan behar dut ez. Erraz. Nagon negazio fasean. Betu, ze ondo, horrein bukatu baskaltzen, da zigarrita, ze ondo, hostia, ez dut. Osea, fase hortan. Oparranda... Eta bapeatuta olako gauzak ez? Ez, hori nahi dezu hola ikustea. Ez, a ber. Hori bai, ja. Zertako. Hazen bat egun zoaz, erregabe. Ja bete? Bueno. Hona izango zen esatea, 6 ordu. Bai. Hola guztien. Ja bete bastantea. Bai. Baina geritziluko naiz, Ze ba? Ba, placer bada. Utzi duzu berri zeltzeko. Claro, gero zengo naiz, erretzaile esporadikoa, baina nahi nago fase... Negazio fasea erabatekoa, claro, hain egiten badet ja... Bueno, venga, bat. Bai. Baina, gero bai, ez? Bai, ulerketa bat, bai. Nik azugarrekin berdin nabil. Lehenko estremora joan, gero murrizteko. Egarra, hori da, eske, a ber, bestela debekuetan ni debeku zale ez naiz. Ja. Eta, ja esatea, bizitza osoan, ja ez dudala zerbait egingo, badakit ez naizela jungo eberestera. Ja. Baina, bueno, onartu dezaket, baina hain eskuragarri dudan gauza bati ez etzetea. Ja, bueno, gaur egun Everest eskuragarri daukazu, baina, bueno. Ja, ordenduta. Bai, hori. Baina... Eta ibilita. Bueno, igual ez, erdi zombiren bat horri dute. Así que, bueno, kontatuko izuet. Zuzara bastante hedonista, así, ez? Hedonista? Ez, hola, plazerrei uko... Hori da, hori, bai. Plazerrei heltzen diena. Bai. Plazer zentsorialak. Eta zentsorialak. Ez? Ez zentsorialak eta zentsorialak. Ez zentsorialak, ez adanak. Nik zentsorialak esan dut. Ez que plazer ez zentsorialak badaude. Bera jakingo du, personal. Eta nizak egite. Ni filosofoan ez elegu guztuzu. Zuza filosofoa. A placer intelektualak, igual. Bello. Bai. Vale, bello. Bai. Osea, ez dela gorputza tartean, bueno, gorputza hor sartzen da, bai, no eski. Da ez da ezen, ja. Ez kimikoak. Hori ere kimikoa izango da, ez? Plazerra, liburu der batek sortzen dizuna, adibidez? Bai. Ez que kimika gara, ez? Bai, hori da. Herri bat gara. Ura gara. Jon Maiak idatzi zuen bezala herri bat, kantu bat gara. Jon Maian arira hemen barkamena nahi du eskatu. Uiz. Horreko baten aipatu duen Jon Maia 2.0 2.0 da... Estea. Hor, bai, publiko egin zen, hor nola eraso baten implikatuta egon zela, baina protokoloaren arabera, bueno, kontutan kontutan hartzen da erasotua denaren iritzia hori nola kudeatu. Kasu hortan ez zuen nahi publikoki kudeatu. Ja, hori PSOE. Zuek aireratu zuen besteen baimenik gabe, bueno, baimena edo niri. Bai, orduan zuek aireratu zuen eta nik egin nuen reproduzitu. Bueno, baina ja hori da gerdia jende guztia. Izango zinen 11. Nintzen bigarrena. Ez. Ani bende importanteko nintzen. Bigarrena ez. Bueno, bai, sentitzot. Ja. Aurreko nahi nintzen, por cierto, holako protokoloak kudeatzen duen batekin, eta zan oso normala dela, kasu honetan biktimia danan hitza ez errespetatzea. Herri txikitxotan, eta hola, erosein holako erosotan, morboa... Ez dakit, zerrek, incluso lagunak, igual, biktiman lagunak, igual, izan leke amorrogatik ere, bai. A ver.
Jarri adibidez, Ba, imaginau, nik- impersonal baina zehatza. Vale, nik imaginau, egitetu zehoz izarri. Baina, imaginau? zein personala. Bueno. Ele lenguan. Ez ba, zehoz pixkat aterrizatzera. Bai. Eta imaginau, ba, igual izarren nahi du kudeatu modu batera, baina igual izarren laguna du oso azarren erekin. Eta horren ez dute errespetatzen izarren hitza, baizik eta. Izarren gainetik. Hori adibide oso konkretua, baina erosen gauza alda izan, ez dakit. Ja. Erosen, ez da adibide hori bakarrik, oda, adibide tonto bat. Justo ezagutzen duena, baina, bueno, hori zimaz. San Ferminetan ondo, ez? Ba, egon Joder. naiz, bai. Egon zara? Egon zarete? Eta ez dizute zer egin, ez? Porque Ze ba? urteroko Ja, ez dakizen badoazen, ja, amapiku. Bai. Ja, Bortxaketa bat tartean. bazen niti ez. Klasiko bat. Izan ziteke, Bueno, Ja, Bueno, esan fer, bai, bueno, ez dakit. Bai, oso ondo, bai. Umearekin zoazenean, ba... umearekin txikiarekin ja San Ferminetan, ja. Joder, no, hostia, tío. Sarta. Egun pasa. Jefa. Bai, claro, imaginatzen dut. Ba, kilikiak ikusi, ja beste base baten, Baina kirekiak Baina, zuek ja. ikusiko zenituzten. Ja, umeak ze. Ja, umeak ez, bai. Umeak ja, ez, ez. Txurro batzuk jan. Umeak ez. Ez umeak gara, ez. umeak. Bai, Umea lo egotzen Bai, ezilek esan umiatik fan zineia, ez? ez. Hori ezilek esan. A ver, umea erabiltzen dugu denok. Hori da. Vale, egin nahi duzuna eta lotxa ematen zizuna, pues jartu duzu umea tartean eta egitezu. Umeagatik etorri naiz. Bai, guztiz ados. Bai, ni horregatik San Ferminetan nien ez faten, baina umiak ikuioten nien, ba, Claro. kiliek ikuste. Bai, eta gero gainbera etorri zen, arratsaldean bero egite zuen, ez genek egun sartuz eta bernetan ez, kalean bero, eta Movida. bukatu genuen korte inglesean. Aire gokituaren bila. Aire gokituaren bila, bai. Claro. Ordu tapiku korte inglesean. Ostra. Eta? Ez que bero egite zuen, eta... Sartu, orduterrin, ze iteko denbora eman zizuen, zehoz erosi... Ez que gurasotasuna da, Orduterdi hor, buelta, eskieratan gora eta bera. Bai, eigo gaiuan gora eta bera, bai. Ez zitzizuen segurtasuneko etorri... Igogailuan gora eta bera, Gau, zumearekin ez dira etortzen. Claro. Lapurteko aukera, Ez, bai. Ze umearekin bai lapurtzen dela, erratxo. Bai? Bre. Bai? Aurkitzuan edo zer sart dezakegu. Zein sartuko diozko apardelean. Bai, ez? O gazta bat ipurdi azpia jarrita, jo, eroski. Kemengo eroski jakingo, entzungo balu berandu. Hostia, ja, inoz ez ez planteago, hori? Joder. Bueno. Baina pitaile badau, Gazta batek? Ez. Hombre, gazta suelto daudenez, kode barra koderik eta zer ez daukan horietako bat izango, ez? Bai, oiek... Bueno, horiek ere bai, ez badaukate txipa. A ver, eroski baten txipa... Ja. Ja, ez, Lapurtzen bazu telebista bat. Bagien bai, baina janaria, ez? Hostia, ja. Bai. Osí que bakarri faltzen ume bat. Bai. Eta ya está. Bai, ni ez niz. Eta gainera topatuz gero hori da honena. Ja, eske hemen karo, umea hor gurditxoan sartuta, pues umea bakizu, sartzen da eta sartzen da zenekutan eta autorio gazta eta... Gainera, nahiz eta harrapatu zeuri, ez dira igual atrebituko, sartuko zuri bronka botatzea umean aurrean, ez? Ez, noski. Oin pentsatzen jarrita orduan, ba igual manifetan eta azten dianean, ez, beltzak pelotazuak eta botaten eta jente esatik ez dara goien umiek. Bai, Baina autodefensarako edo harri bezala. Harri bezala, ez, digune dira. Baina, basure nobixoak ino Hori moan. da, motoristanekin nintzuna hori torretzait. Osa, lehenengo frentean, danak gurasuak, hola, jarritxa, Umea besotan. el rei lehonek dakon moan, behan hori, hola. Ja. Ez que igual umega geratzeko arriskoa dukazu, ez? Beitu, ikusten nahi naiz, orain jabetu naiz, zenbat denbora daren bagun, eta orain oso oin ona jarri duzuet kirola ziteteko. Ikusi zue, bakizu zer den Donosti Cup? Zuk ekarri zu hori? Ez. Ia pedatzion talde futbolean ibiltzea etortzen dienak Euskal Herrira, umeak eta tartian eta goita maika herrialde zuenitatik eta hola. Bai. Eta pasaren astean juvenil mailako partida bat egon zan. 18 urte zazpiko frentziako San Orenz, eta kizun dagoen hori. Eta Donostiko Azular, hori bai, ez? Azular Lizeba, ikastoleroak, ez? Bai, el mundo que nabarmendu du. Claro. Espainiari begira, bai. Hemen, pues, gizarte ekimen hori. Zuen gremio noa da. ekimeneko
Bultzada Euskal Herrian alde sortutako erakundea. Partida postuz amaitu zen, Frantximenten alde. Baina, bosgarren golaren ondoren, basasi zen partida pizka gogortzen, araien artean, bakizumean nolako dien, azertuko ziren, eta Ostika da Mendi, Segada gogor bat hortik, eta hori guztia, txartel gorri bat, zioten hostalero bati. Eta orduan arbitroak ikusita, giroa pizka gaizkide segola, eta minutu gutxi falta zen partida amaitzeko, eta zen problema, ya está. Bukatu da partida. Eta orduan hor amaitu zen, eta zizen bigarren partida. Amaitu zen ofiziala, eta gero zizen festa. Eta orduan 20 pertsona inguruan arbitroaren gana jun, tartean azularreko jokalari guztiak. Eta guraso batzuk uste ere egin zutela salte. Claro, behin hasita, ez duzutziko bakarrik zure semea, lanian bakarrik. Protesta iteko. Eta beti ere, segurtasun sailaren bertsioaren arabera, guk ez ditugu sinisten, kasuntan nik sinisten nahi dut, arbitroare aldagelera joan zenean, protesta jarraitu zuen. Eta aldageletan zegoela ere, oraindik entzuten ziren, aurpegira ere esaten zizkioten gauzak. Tartean, arbitro zipaio, zipaio putakumia, puto zipaio, edo txakurra. Nizan ere, arbitro zipaioa zen, ez dioten ezer esan, ezer arrarorik. Behan bizitza laboralean. Bizitza laborala. Zen zipoia eta bazekiten. Eta zela zekien. Zeinek eta zion argazkia eta gero irten zen publikoki? Bueno, hori, mozalegearan bakizu. Eta eskoltat eta atea bai izan zuten bere zipaiokideak, eskutuko zipaioa. Bueno, beltzez jantzita segon bebai, imaginatzen eta orduan. Gaur egun. Eta ikastoleroak, ez daudela harro bere... Barkamen askatu dute. Eta galaxiko die berriro futbolean aritzia hoiei. Eta ez duela ordezkatzen azularren balioak. Eta bilbida, kastoaren ibilbida ez du, eta listo. Hori Donosti Cup. Naizta, bueno, a ver... Zipaio bat arbitro, ez dago inurrun, ez? Ni gutxitan ikusiet, agian zer arbitro bat? Arbitro zipaio. Euskalo, igual zuk ustezuna. Claro, nik uste una baina baino. Imaginatu epaia foan batekin, nola? Txartel gorria eta pum. Ja, nik irudikatu dut aldrebez. Ikusuzu orain mundiala nola dan, orain barra eskatzen dutenean, barra bai, ez? Bai. Oskarra jaingo duz, eramente. Hori da, bar. Joten dian telebista ikustera, ia benetan segertatu den, bideo bitartez erabakiteko. Hori da. Eta ordan tipua juten da, ikustu du telebistan minutu batez, eta gero itzultzen da zelaira, eta orain berria da, bere pinganillo batekin doaz, konektuta dago zelai osoko bosgoragailu egin. Orduan, eman behar du azalpena, 40.000 lagunek entzuteko moduan. Edo ez dakizien, eta hor egoten da. Eta orduan joan da, eta eman dio hostia defentsa, eta beraz ez da penaltia. Talako gozak. Imaginatu zipaioek ere, enbeharko zuten haiek, baina kalean, ez? Justifikatu. Portugaleten, gazteo akabatu du gueletzoko batuta, falta bat egitera etorri zaigu. Eta orduan, taser pistolarekin, kiskali dugu. Estilo hortan handa zen. Baina izan bar da epaien neutro bat. Hori kontatzen duena ez protagonistetako. Berteza, zipaiotan ez dago barrik. Hor ez dago gero... Ez dago ikapenik. Zupiriak esango du, lasegu konponduko dugu. Hori zupiria izan ditik epaia. Neutroa. Ez bata ez bestearen alde. Elkarbizitzaren alde bakarri dagoena. Hori da. Hori Donostikapek. Eta Donostikapen ere bai izan da. Bai, gainera, asteburuan ostika abokatu dute, bai. Baina horitu naiz. Nun? Hau da, zipaio bat zelako tartean. Gero espainol batzuk, murtziarrak edo, eta estatu batuar gurasoak elkarri hostiak. Hori da, Tolosan. Eta beraietako bat ospitalera edo, gurasoetako bat. Bi hospitalera. Fuerte munda. Eta Beasainen ere bai. Beasainen irakurri edo, gero ez dute informazio hori topatu. Beasainen ere bai. Beasango loinazte lainan. Hori ez dute topatu. 10 urte bitarteko umen gurasoak. Murtzia eta estatu batuak. Hori Tolosan zan. Hori Tolosan. Ondo. Denaz da politikoa. Zipaiorik ez dugu behar hostiatzeko. Hori esan behar. Claro. Eta gero Espainia-Frantzia, no?
Beti gauza txikiak eta gauzigok Espainia-Frantzia. Zer? Bihar. Bueno, ja hau entzuten darien Ja. nerako, ja. Etak egiten zuen hori hasieran, atentatu bakoitzeko azalpena. Hasieran gutxi egiten zituenean, oso ondo kurratu, azalpenak herria jakin dezan. Gero? Hori hasieraten egiten zuen. Eta gero ja 80garren hamarkadan intensidade handia zen atentatuena, igual astean 3, baina ez zuela egiten. Gero zutabetan, bai, agertzen zen zerrenda, ez? Bai, hori da guk hau egin dugu, baina aurretik zen azalpena, justifikazioa, pixkat kurratuta bezala. Vale. Hori kontatzen du, argiak, por cierto, argi aldizkarian atera da elkarrizketa ez, etako kide historiko bateri, zeinaen izena orain ez gogoratzen, Josu. Urruti. Bai, eta, beak hori zen, Ezaten zuen. hori agertzen da. Pizkatetako izan da, bera, bai. Pues España, Francia, bihar. Ja, Ez? Eta ere bar bat edukiko balu. Hor? Ja. España, Frantzian? Engizak grabatuta guztia, atentatu bakoitza, gero jakiteko abertze... GoPro-ekin? Ja. Eta GoPro? Konektatuta pinganilloa ere. Bai, claro. Pues total, barkatu hori esan nahi nula. España-Frantzia partidua. Biak galdu ezin duten partidu horietako bat. Rajoy, horitzen zita Rajoyrekin? Bai. Esan du Frantzia, kriston maila altuko taldea dela, baina ez dakala frantziarrik taldean. Kriston humorista. Eta zein da txistea? Beltza dira? Baina frantzesak. Claro, que Frantziako selezioari bira jartzen zara, eta da Frantziako kolonia hoi guztien ondorengo zerak. Ez dago, agian txuri bakarra da Baionakoa, entrenatzailea. De Champs. Nik ez dakit nola eraman guten, kudeatuko den hauek Le Pen, Bordela eta, hango box... Futbola eta banderismo asko gustatzen zaie. Normal ez dituzte. A ver, hauskatzen ez dakiten... Por cierto, amen, azterketa de koloniala. Vale. Zein da Frantziako selekzioaren jokalarik onena? Mbappé. Nola? Mbappé. Izarrek zer daki, esan da. Ez baita hauskatzen emea, ez da? Mbappé, Mbappé. Hauskatzen zabitzete? Bueno, haua ireki gabe, emea. Mbappé. Hori da. A ver, esan... Hain bideo asko egiten ari dira, pues batez ere, Asia eta Afrika inguruko jokalarien izenak. Zekar oso oikoa da, telebistan, agian egin izenak ez esatea. Goezki esatea, edo ez esatea, tipo, pues... El 10 de gana. Bai. Ja, hori asko gertatzen da ere ikasgeletan, irakasleen partez. Ja. Bai. Eta, hori ezin duzu egin. Eta nola esatezu duzu? Zenbaki. Gafa, beta horreko una pelirrojua, eta hola. Adibidez, daukazu ikasle bat, daukan izena Bushra, baina idazten da Bouchara, ez? Bouchara idazten da, baina izena hauskatzen da Bushra. Galdetzia besterik ez dakozu, nola esaten da? Zure izena da, Bushra, ez, egongo dira irakasle asko seguruenik, Bouchara deitzen diotenak, eta azkenean amore emango dute eta ebazu, deituko diotenak, seguro, bai. Seguro edo seguro, hau da nola baiteko... Ez, bai, jo guri zuen klasian ere ez da gertatu hori? Ez, ne klasian ez, baina zuen irakasle izan da, ez? Bai, zuk hori ikusi egiten duzu nahi duzen. Bai, gertatzen da, bai. Zabaldu da Mbapperen bideo bat, 12 urte zituela, ez? Ezakit. Esaten duna, Frantziako jokalarik onenak beltzak edo arabiarra dira. Platini eta Cantona izan ezik. Gara hartako mitiko ona zirenak. Eta klaro, orain, pues. Eta zati dira beltzak. Kejatu dira. Zati dira beltzak Frantziako hor daudenak eta ez txuriek. Zin da arrazoia. Zagati dien hobeak? Bai. Pues... Osa, hor daude, hobeak direlako daude hor? Hombre, claro. Zalantza horik. Bai, ez? Ostia, orduan ze dago horren atzian? Fisiologia o... Gaientzen ari daleko guztitan, ez? Giza arrazak ez dira existitzen, ez? Arrazak ez. Baina genotipo, bai? Bai. Eta... igual, nola, genotipo batek bentaja geixo balduki korrika azkar hoien adiz. Azalaren koloreak? Ez, azalaren koloreak ez, genotipoak, oza, orokorrian biologia, kontu biologia. Hau da negalderia, orduan asunto biologiko duzunen atzian, ez?
Ala beharrez. Seguro. Ja. Bueno, ez dakit. Parte baten, ez? Imagino, gozen hipotesia. Imagino, ez da la biologikoa. Horren hor, oso soziala ongo da bai. Imagina, igual gehiago entrenatu dutela, jo que se, baina... Ez, hori. A ber, nik hemen esan dut, Senegalera jo nintzenean, gu garela kopia txarraren kopia txarra. Gu gaude ondo, guztiz ondo ginda. Beste batzu, bai. Tangoa ziren, gehiengoak ondo ginda zutenak, goa ziren askoz gehiago, gu baino. Gu hartuta txuriok. Ja. Orduan ez dakiz zer dan, baina hor bidean zerbait galtzen joan gara. Supremazismo baltzaren alde egiten zabitu orduan, ez? Ni parte handi baten bai. Ja. Han ikusi nuna bai. Gaizki sentitu zinan Senegalen. Bueno, ez dakit arrazak ez dira existitzen, baina hortxe, porque zanen hau... Hau, alboan dakaten hau eta biok ez dakite liga beran gauden. Espezie bera gean. Ja. Barrutik aian bai, baina kanpotik, bueno. Claro, aldrebes esango banu, Ja. hor ja arazo bat izango nuen. Ez? Aldarrikatuko banu, benetan, Zuzaela superiorra? claro, pues, hori potere Ja. historikoan ondorioz, ez? Pues esango zuen, ze aldarrikatzen ari zara, ez? Baina, bueno, horrek, barakaldoko izateak baimena ematen dit, ez? Beti subespezie bat izatea Euskal Herrian. Bai. Ja, claro. Pues, aldarrikatzea besten... Ja, barakaldu da komodina edo zertarako. Hori da. Nik hitz egin dezaket, pues, erabili dezaket, nada? Mantxurriano, Bai. Belarri Beltza... Jo, que morro, nik ezin jotera. Zuk ez. Zuek ez. Zuek irurak ez. Ez, Nik bai. Ba, ni hortxe, ia. Zate, sumarrako zelako? Ia. Claro. Migratzaile Chihuahua ditu aldiet eta ez da gertatzen. Bai, ez? Ja. Bai, Joder, que morro. bai, zuek ez. Sentillo tizar. Bueno, Azu egunen batean utziko zaituztet. Itxusi sentitzen zinan Senegalen. Hori ere, bai. Bai? Bueno, itxusi. Itxusi. Bai, bueno. Osa, beste liga bat, osea, ez da polito la itxusio, da beste... Beste espezie bat. A ver, errizonero, no, esaten da euskeraz? Sí. Erronizero. Zera? Animalia? Ronicero? Vale, erronizerontea. Errinozerontea. Seguro? Euskaltzen di, a ver, nola? Errinozerontea. Errinozerontea. Errino? Errinorte. Errinorte bat. Eta, ez dakit. Jirafa. Jirafa guapa da. Vale. Zauze... Auto animali hola... Errinorte bat jarri dazu Hipopotamoa? ez polit bezala. Ez, hori guapoa. Ekiston bitxo eta hola, eta gero alboan, pues agertzen da batean hor, pues... Gaueko tximeleta bat? Zitxa. Zitxa bat. Zitxa, hombre, egian gilegi da. Baina, bueno, ez dakit, etxerri... Zose, hola... Ja, badago animalia itxusi, bai, ongo dia. Hortik, aimar zuzea, erdi... Itxusi, itxusi... Zer da, zuri kosten gozaiz animalia itxusi bat. Natura bere horretan... Karo, Jakoba esango zu, itxusia zuzara. Ez? Osea, bezure begira da itxusia. Edertasuna... Zer da hori, ez? Zuri gepardoak gustatzen zezkizu. Bai, hori egia da. Dia sensualak. Ba, estiloazoa akate biltzeko, ez? Bai. Han Senegalen bai bitu, eske hori zatizut ba. Ez nien igual biltzen. Baina ze, gepardoako pertsonak? Pertsonak. Bai, ja, estilo daukate. Bai, gepardorik ez nun ikusi. Reino bat, bai. Bai, bitu. Reinu bat. Igual exotizatzen ari zara, piskat. Bai, seguro, hombre, a ver, egon naiz, eta bian ez nezituliko, pues... Zeharka supermodismo txurien erortzen zabitze, nik uste. Bai, oso zaila da, zer hortzea, errexena horre hortzea da, bai, hombre. Beltzputa, tío, claro. Osa, ya, listo, ez, hori esan da, dena da libre. Ja, ekilibratu. Dena dako barruan gure machista eta arrazista, behin hori esan da, da libre. Vale, bueno, hori izan. Kirola eta esan du? Bueno, vale. Mape eta gauzoiek. Por cierto, ikusi dut. Bueno, bota. Ez kirolak ilotuta osona ere, sexta hon, ez? Enterozea, Las Llanas klubaren udaleku batzuk, kirol udaleku batzutan, eta jarduera extra bezala eraman zituztean, Guardia Zibilan erakustaldi bat ikustea. Zoologikora eraman ez zuten da. Pikoloak. Hori eraman dituzte sextako kirol kampus bateko aurrak. Taekwondoa zan, da, bueno, pues, Las Llanas kirol elkarteak antza laguntxo diferenteak dauzka, horietako batzu Guardia Zibilak, eta... Guraso izan gabe. Arma hori da. Jo,
borrokatzen ikasteko? Tortura metodoak No, hemen txakur balaztantzen agertzen die, umiak. Claro. Polizia txakur bat. Txakur bat. Nola? Txakur bat. Zer? Polizia bat. A ver. Umeak. Guardia zibilen barruan, pikoloan barruan, ongo da, hor arrama ezitzaile bezala, ez? Pedagogikoa. Bai, Bideo dago, eta itzaldi bat ematen diete. Ja. Jakin gaudi ez dekan, baina ez esango tezien. Ez? Ja, orain Miguel Ángel Blancoren urte horrenarekin ere bombo asko ari dira ematen Guardia Zibilari. Bai. Eta ze lotura du? Ah, sin más, España, ez? Etaren komodin ertetzen denean, Guardia Zibila, beste hautsekoa, eta... Hori da. Bai, horren izan da, zuzeren dute, bai, egia da. Bai, eta batzi urte edo? Ez, zakit. Bai, eta batzi. Bai. Oso ondo. Bueno, ze zatuz ba? Bai, ze. Agurtu barko dugu? Ah, bai, jagokatua. No, laizter, baina, bueno. Ez gai asko daude. Zer da kasu, Bai. ze zerrenda da. Ba, 5 minutu, venga. Venga, ja azkena da, temporaldi ontakoa, osea, que aprovecha. Vale, zein da zure eusnarketa istripuen inguruan? Ze istripu. Ze istripu? Bizitzako istripuak. Hostia, hori bai dela sartzea gai bat. Nahiko du iritsi noa baitea. Ez, bez. Bai, claro. A ver, nik ez parte hartu behar hortan, Niri gertatzen zaizkidanean, nola zen? Niri gertatzen zaizkidanean... Nola zen? Osea, pentsauta ekarri duzu, Ez que aurreko ondara lau aste, baina ez bi aste, bai, baina... Txegaizke entzesten hori dien, Ja, Zepena, jendeak ez duela ikusten, Ez azuk! Nik ez da egin, ez da egin. Enaiz gogoratzen. Joder, mierda, vale. Joder, mar... Ja. Horrekin ezin dugu agurtu. Bukatu, edo bai. Ja, bakizue, behitu, kaina maieren edo, karo, noiz garatu du azkena, oin dela, hilabete. Bai, lau aste. Ah, karo, hori, horregatik nekan idatzita, transmari boio. Batzutan etxetik lanean, egatzen naiz, eta horre goten ez ordenagailuan, eta batzutan seme txikiena hor pasatzen da, eta geratzen da begira pantailan, pues, egiten ari dan, eta horren ikasten ari denez irakurtzen, edo prestikatzen dena irakurtzen du. Azten da jogur bat jaten, eta gero Danon, hola tipo robotoa bezala, pues, dena irakurtzen. Haitxo, parentesi bat. Zuek etzen duten ustelen Danone marka euskaldun bazala. Eski izenak badirudi. Denona. Danone. Ja. Ba, ez nuen uste, baina bai. Parentesi itxe. Bai. Baina hori, estilo hori, eta gainera, pues, silabak ondo bereizita, eskolan esango dioten bezala, eta hori guztia. Eta hor pasazan, eta ez dakiz ebiliko nintzen ni. Izango zen, nazioarteko guna, horregatik irakurtzen transmaribiboio. Eta esaten du, beitu aita, ni bezala. Oi? Zela ni bezala. Claro, hori izate dio. Neri biboio. Zer da nare. Nere semeak horte joko luke. Eta exactamente zo, gaur gozaldu dugona biboio. Baina, hostia. Es que imaginatzen Bai. denean perfectamente. Hortaz ari nahi zidazten, seme. Baina, sei. Zenbat urte ditu? Zazpi. Gure baraka txikiak. Barakitos. Bueno, eta zerrenda hori, galdera Aimar, hor bukatze zen? Bizitzaren amaierako zure eusnarketak. Horren bakotzu zea portau, ez? Zureak? Zureak, ez? Bueno, laga. Baina, zehetzeukan nor, mobideak? Ez, Aimar. Bale. Orduan, ez? Bai. Alardearen ere aipatzeko geneukan, baina, bueltatuko gareneako iraia izango da. Bai. Odo. Nebo zu, Jendeak idazten badigu, faxez edo hola, eskutitzez, mesedez abuztuan itzultzeko, guitzuliko gara. Bai, bale. Ni hemen nago, eta zure bai, ez, amantxo? Bai, zuek ere bai, oso ondo. Bai, denpona ez, baina bai. Uda disfrutatu. Jarriko dutela GKS-ek eta hauek, txosna azkenen, Gasteizen. Bai, hombre. Baina urtero jarri dute. Bai, pentsatzen un berezia zala, nola esan duten honen. Erdik, Clandestino ez, baina, bueno, hortxe. Prentxaurroko eman zuten, letren fakultatean aurrean. Kuriosoa da. Kurioso? Universidadean ematea prentxaurrekoa, ez? Txosna jarriko dituzula. Ez que han jartzen dut txosnak. Gai, gero irakurret parian. Osea, Gasteizko festetan ez da egon. Duela 20 urte edo azkenekoz. Bueno. Gu joan gaitezke. Eta egin aldogu internet bitartez. Zer?
gure entzulegoarekin puntu, kontropuntu bat. Meeting point? Bai, meeting point bat, eta deno batera gau pasa. Joder, Baina, ze potente dago gurea. Zabitzu hau planteatzen, bai, han zuzen be hori egitea zail dakotzen momentuan, ez? Zergatik. Ja, askarazia, ez? Hombre, Ja, gau pasan pentsatzen naizia? Gau bat aldot egin. Bai, noski. bai, hombre. Eta marrere bai. Horre, klaro, zergatik baina- ez. bai? Zergatik ez ba. Joderri, oso empoderauta zauz, Joder, nire Bea ez esenarra. mutilagunak egin ditu gau pasak. Ja, bai. Bai? Hombre. Ja, eske errex egileko da, ez? Bai, Gau pasa errexeko pertsona da, ez? Gau pasa errexeko pertsona bai. Ja, orduan zuk... Laugarren tragotik aurrera, ja, taberna itxi arte geratuko den horietako. Ja, segun egiten zait. Bueno, bai, ezan daiteke. Beranteiz, bai. Nahiko, ez? Unibertsitatean, Gasteizeko jaietan, arratsaldeko 7:00. Vale. Unibertsitatean, zazpitan, Gasteizen... Edo zine, egunero. Bai, Hango festak guztietan... Ambiguo. Zazpi, bilatu kalbo bat, tximaluze bat, atxaldeko zazpitan ja moskortuta egongo den, zurito batekin moskortuta egongo den tipa bat. Bai, pospartoko andra bat, eta kantakatillo handi bat. Asko hori egiten gogo. Nitzake Gasteiza, recuerdo nabazkat. Mengaitana. Noiz die. Asiera? Ja, beste, no? Noiz dia, oen. Bai. Opustu hasieran, hola. Oite, igual. Ferke hau dugu, kemen informazioa mateko. Ez dut dibiz. Ondo pasa udan, asko maite zaituztegu. Bai, Barkatu dela 2 astez grabatzeagatik. Eta... Denak ez ditugu maite, Buelta arte. Ez izan populistas. Ez, denak ez. Asik denak ez, nik denak. Bale, hori bai. Hori bai. Agur, trigger jarriko dugu, hala. Itzuliko gara, o ez? Jarri hor kaukorikura edo zaki zer. Ez, hori da... Hori da, baina... Nik esan nido, baina gauza niz esan dut, eta besta putikin. Vale. Gauza niz esan dut, eta besta jarri bideuen. Claro, es que ez dugu topau. Hemen oso zaila da, hemen gauza bilatzea. Concho, los expertos. Eta laurkitu, kanta bat. Venga, hala, arpea. Hala.